itxasontzi handi baten. Ez aldegin ama, ez utzi bakarrik, agur ama, zeurekin naiz beti. Ez aztu amatxo, etxean onduzun. Ez da zartoz neunoa, zauden tokira bila, berdin dion orazoa zen, anaiz laster. Marko, ez aldegin ama. Marko, jaikitzeko ordua da. Tira seme, berandu da. Beste pizka bat, amatxo. Ala, jaiki azkar, bestela zugabe joango gara egun pasa. Egia, atzo esan nion Toni hori lagunduko niola gurdia prestatzen. Ama, uste duzu Karlo jaunak utziko digula bere gurdia? Jakina, egun berezia da gaurkoa. Karlo kartzeko esan zuen. Bai! Ongi, primeran! Ongi! Gaurko eguna astezina izatea nahi dut denontzat. Nik ere bai! Egunon. Egunon, Marko. Egunon, Karlo jauna esnatzera joan behar dugu. aspaldi jaikita dabil. Orduan, guazen bion artean gurdia prestatzera. Prestatuta dago, nahi dugunean abia gaitezke. Abai? Bai, etzinen jaikitzen eta neronek prestatu dut. Hala, gozaldu azkar. Aurrena gurdia ikusi nahi dut. Bidean gozalduko du, horrela ez dugu denbora gehiago galduko eta ez diogu lan gehiago emango amari. Ana, Bai, banoa Pietro. Hau, amorrua, neuk prestatu nahi nuen. Eman diozue jaten zaldiari? Bai, Toniok eman dio, oso trebea da eta makinista ona izango da. Oraindik laguntzailea da, ze gauza. Zaldi bati jaten ematea. Mil esker, emango diot zaldiari? Bai, emaiozu. Tori, ui, eskuaian nahi didala ematen du. Apeninoak ikusten diren muinora zoazte, ez da, ala? Bai, Belardietan belarra hasita egongo da sasoi honetan. Zaldia pozik jarriko da ikustean. Behin iritsitakoan utziozu etrostan ibiltzen eta jaten bihotzak aski esan arte. utziko didazu gainean ibiltzen. Bai, eta zure anaiari ere bai. Tonio! Asmatuko duzu zelarik gabe? Aski! Umeko itxadua. Oraindik ez daki amak alde egin behar duela. Nada eta pozik mendiragoaz, eguzkia torrez sortu da, Goala ikusita, ura bizi doa, errekatxoan bera. belarriak posten bizkigu, kantuz itxasorakoan. Eki itxaso, kantu, lore, denak bat dira, urrutira. Eki itxaso, kantu, Ze polita ikusten den dena hemendik. Nahi nituzke, gaur jaieguna da eta pozik mendiragoaz. eguzkia torrez sortu da, Goala ikusita. Agur portua, agur iria, itzulen arte! Aita, neuk gidatuko dut. nahi duzun bezala. Hazein bidia, Tonio. Nirekin eseri nahi duzu? Bai. Bizkor, azkar! Arre!
Ikusten duzu horko muino hori, Marko? Gogoratzen zer esan izuen? Bai, ama, zu jaio zinen herria ikusten dela bertatik. Eta behin behi batek ostikoz jo zintuela ipurdian, baina hori ez duzu gogoan. Gogoan dut eta hemen jo ninduen bularrean. Ia 14 urte egin arte bizi izan nintzen herri horretan. Ama eta biok bakarri bizi ginen. Hori guztia kontatu zenidan, ama. Esan zenidan amona gaixotu egin zela eta orduan Genoara etorri zinela lanera. Alaxe da, eta inoiz ez dut nahi gabe handiagorik sentitu Genoara etorri beharra izan nuenean baino, ama gaixoa bakarrik utzita. Tira, ahaztu kontu horiek. Batez ere gaur bezalako egun batean. Zure aitak arrazoitu, ez du merezi gauza tristeak gogoratzea. Zergatik ez, ama. Nik gustura entzuten dizkizut. Tonio, gelditu! Azerikume bat. Hona, zatoz? Tonio, beste azeri handiago bat dago. Azeri handi bat? Begira. Zertan ari da? Ama izango da. Bai. Gaixo dagoela ematen du. Eizteri txarren batek zaurituko zuen. Zauritu. Eta zergatik zauritu dute. Divertitzeko pentsatzen dut. Eta ezin dugu ezer egin sendatzeko. Ez da beharrezkoa bere kasa sendatuko da. Azerik badakite nola. Horixe baietz, eta berak alegin guztiak egingo ditu sendatzeko badakielako kumeak bere beharra duela. Goazen. Hala, goazen, Marko. Sendatzea nahiko nuke. Ez da beharrezkoa, lehen ere esan dizut, bera bakarrik konponduko da. Bai, baina pena handia ematen dit. Animaliek pertsonek bezalaxe, badakite gogorrak izaten unea iristen denean. Alaxe da, Marko. Izaki guztiak prestatuta daude nahigabea jasan eta bizia beren baliabideekin babesteko. Baina nik nahi nuke... Ez zaitez gehiago kezkatu, Marko. Amok dena jasan dezakegu maitasunak sendoak egiten gaituelako. Zuk alaba diozu egia izango da. Goazen. Banoa! Berriro egingo dut! Utzi zaldia, orain nire txanda da! Hala, zato, zibiliko zaitut. Bai! Zu jaitsi, nik bakarrik ibili nahi dut. Asmatuko duzu zaldia gobernatzen? Horixe baiet, eta zure gainetik jauzi egingo dut. Ongi da, Marko. Ikusiko dugu gaizaren. Ala, guazen, arre! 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 Zergatik ez zara oinez hasten alferrori? Marko, horrela ez duzu ezer lortuko. Azaldu idazu nola egin behar dudan. Uala pixka bat lasaitu eta eman kolpea orpoarekin. Oso erraza da hori. Arre! Oh! Gezurtia! Gezurra esan didazu! Ez da egia, begiratu niri. Honela, ikusi ondo. Arre, arre? Nire txanda da, Tonio, jaitsi! Ongi da. Lagundu igotzen. Aupa! Orain ikusiko duzu. Arre! Esan zer egin behar den. Esan dizut lehen dakidan guztia, Marko. Orduan niri barre egiten ari da. Arre, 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 arre! Min hartu duzu?
Zatozuna! Ei, Txaron! Nire txanda da orain! Zein pozik dagoen, Marko. Bai, baina gaur gauean esan egin behar diogu, nola edo ala. Anaia bezain zentzuduna balitz. Kakazarra? Zer ari zara esaten? Azenario bat eman diot gaur goizean eta hau egiten dit gainetik. Amak ere zuk baino beto daki zaldi gainean ibiltzen. Zer? Amak badaki zaldi gainean ibiltzen? Jakina, etzenekien ala. Ama! Ez dezakun horretaz gehiago hitzekin. Ez dut horretaz hitzekin nahi. Oso gauza garrantzitsua da. Eta denok parte hartu behar dugu. Ez da zure errua dirurik ez edukitzea. Zuk ez daukazu errurik. Tonioren antzera. Marko ere jabetuko da egunen batean gure burua ustez. Eta ulertuko du zergatik joan behar dutan hain urruti lanera. Ana, barka idazu eta lagundu idazu honetatik irteten, arren. Noski. Bion artean kitatuko dugu zorra, sakrifizio pixka batekin berehala lortuko dugu. Eta orduan etxera itzuliko naiz. Mila esker. Badakit barregarria dela negar egitea. Pietro zainduko dituzu mutikoak, ez da? Zer duzu, Marko? Ama! Zatoz nirekin! Bizkor! Agudo! Baina seme, zer nahi duzu? Esango dizut, zatoz nirekin. Egia da zaldian ibiltzen badakizula. Erakutsi nola egiten den. Lehen banekien, baina astuta daukat. Markok baino beto jakingo duzu edonola ere. Zu isilik! Ongi da, zuk ala nahi baduzu, saiatuko naiz. Ongi! So... Geldi. Ikusten, horrela egiten da. Bai, ondo. Nirekin etorri nahi duzu? Bai! Aupala. Eta orain heldu tinko. Arre! Marko, ikasi ondo, irakasle paregabea daukazu. Bai, Tonio! Aizue, etxerako ordua da. Zer? Oraindik goiz da, ez da, Tonio? Hobe izango dugu joatea. Ongi da. Pazientzia izango dut eta amak zaldian ibiltzen erakutsiko dit datorren igandean. Datorren igandean? Bai, aitari eta Mari esango diet berriro etorri nahi dudala. Juliano sendagilearen garaino noa, bere ala itzuliko naiz. Ei, iritsi gara, Marko. Ondo pasatu dugu, Bai, oso ondo seme. Ni gurdie itzultzera noa. Zurekin noa. Ana, ez dut ulertzen iganako mesfidantza hau. Zer duzu, Katerina? Benetan ez dakizu ze gertatzen zaidan? Zergatik ezkutatu didazu honela bihar Argentinara zoazela? Barkatu, bapateko erabakia izan da. Lanon bat aurkitu baduzu ere, erokeria iruditzen zaitain urrutira joatea. Marko, ez dakizu zenbat sentitzen dudan zugatik.
Baina ez sufritu, semetxo, ez sufritu. Zure amak alde egiten duenean, nik zainduko zaitut. Hitza ematen dizut nire butiko kutxuna. Zaudi, isilik. Markok ez daki ezer oraindik. Zer? Berari ere ez diozu esan oraindik? Zertaz ari da, ama? Marko, sartzaitez etxean. Nork joan behar du Argentinara? Tonio, eramantzazu umea. Zatoz, Marko. Ama! Hala, tira. Bihar goizean dena esateko asmoa neukan, baita ni kanpoan naizen bitartean nire semeak zaintzeko ere. Batean erabaki baduzu, baina ezin diozu uzatzen. Ez da egia Katerinak dioena. Amak esan zidan etzuela inoiz aldegingo, etzuela inora joan nahi. Entzun. Entzun, Marko. Amak joan beharra dauka. Zuk ere bazenekien. Denok engainatu nauzue, denok engainatu nauzue. Gezurti hutsa zara, Tonio. Azkeneko une arte ez esatea erabaki genuen. Amak lan egin behar du aitak zorrak itatu alizateko. Zuetan iaina nahi gabetuta daude biak. Denok engainatu nauzue. Zuk agindu zenidan amak etzuela aldegingo. Aitak lan egin dezala zorrak kitatzeko. Ez dut nahi amak alde egiten. Isildu zaitez! Ez zara konturatzen biak ere oso saminduta daudela. Marko, nora zoaz? Tonio, nora doa? Tonio. Agian hobe izango zen lehenago esan izan bagenio. Nire semetxoko itadua, zaila da honelako gauza bat ulertzea. Batez ere bere adineko ume batentzat. Marko errukarria da. Marko. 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 Entzun ondo, seme. Zeregin garrantzitsu bat daukat eta amaren laguntza behar dut. Diru eskatu behar izan nuen eta... Marko, zaila zaitez ulertzen, beharrezkoa da ni joatea, baina ez da luzarorako izango, ikasi eta adoretsua izatea nahi dut. Mesedez, seme. Marko! Marko! Ez dago beste irtenbiderik, ez dago beste irtenbiderik, semetxo. Marko, ez didazu irribarre egin nahi. Zure irribarrerik gabe aldekin behar du. Marko. Ez zaitez kezkatu, ama. Ulertuko du halako batean. Semetxo. Zure bizitzan onelako une asko egongo dira. Baina zuk nahi gabe guztiak gainditzeko bete beharra daukazu. Gizon adoretsu eta kementsua bilakatu behar duzu, ez beharrei aurre egiteko gai izateko. Eta ez menegin orain egiten ari zaren bezala. Azkar espazabiltza berandu iritsiko zara. Ez didazu agur esan behar, Marko. Seme, nire semetxoa. Marko. Itzulen arte!
gelditu zaitez! Mesedez zaude hor! Marko! Laster itzuliko naiz, agintzen dizut! Zaitez joan, ama! Marko, zintzo portatu zaitez eta idatzi dazu ahaztu gabe! Agur, Marko, agur!